Berentzat, beti izan da garrantzitsua ikerketak egitea. Ikerketen bidez gure realitatea hobeto ezagutzen dugu eta zentzu horretan erantzun egokiagoak ere emoteko aukera dira. Ikerketa bultzatzeko ditugun tresnen artean bata bekak ematearena da, eta dakizuenez urtero emakundek berdintasuna eta generoarekin zerikusia duten hiru ikerketa laguntzen ditugu. Pasadan abenduan ezagutzera eman genuen hauetako bat eta orain 2017an lagundutako edo emandako beste beka baten berri eukiko duzue. Loitzune Zuluaga Lojok, Estibaliz de Miguel Kalbok eta Miren Urtubai Fuentesek landu dute ikerketa hau, eta honen helburua nagusia izan da gerturatzea emakumeen atxiloketaren esperientziara gure erkidegoan. Ikerketa honek 2011-2016 epean Euskal Autonomia Erkidegoan atxilotutako emakumeen esperientzia aztertzen du genero ikuspegitik. Helburua fenomenoaren dimentsioa eta ezaugarriak ezagutzea izan da atxilotutako emakumeen bizipenari arreta berezia jarriz. Ikerketak erakusten dauen bezala, oinarrizko eskubideak betetzen dira, baina alor honetan ere genero diferentziak daude. Ez da berdin gizon edo emakume izatea, baina delituen volumenari dagokionez, bai delitu motei dagokionez, eta baita atxiloketaren esperientzia pertsonalari dagokionez. Gizonen volumenarekin alderatuta gutxiengo izaten jarraitzen dute emakumeak delitu egile moduan. Ikusten da gainera emakumeak delitu arinagoak egiten dituztela eta normalean ez dutela indarkeria erabiltzen eta kasuen erdian ondarearen aurkako delitua da mota nagusia eta normalean gizarte bazterketa eta marginalizazioa bizi duten emakumeak dira. Ikertzailek modu zehatzagoan azalduko duten bezala, azterketan argi ikusi da komisaldegietatik bezalako osogune maskulinizatuetan emakume izateak pertsona horien zaurgarritasuna handitzea eragiten duela. Bai bizipen subjektiboan, estigmatizazioa eta beldurraren esperientzia handiagoa eta seme alabekiko kesa handiagoa. Bai garbitasuna eta higienea, gorputzaren bizipena eta bar bezalako elementuei dagokionez, haien esperientzia ezberdina da gizonekin edo gizonen esperientziarekin alderatuta. Genero ikuspegia beharrezkoa da eta ikerketak adierazten dauen bezala, alor honetan ere.